Goazen ohi dugun horretara. Idazle bati ongi etorria ematera. Ana Jaka dugu, zer moduz, Ana? Ondo, kaixo. Zure lehen eleberria dugu euskaraz, etzen diruagatik. Baina lehendik ere zerbait argitaratua bazinen, baina poesia eta gaztelaniaz. Orain dela hilabete batzuk, euskaraz eta eleberria. Zer dela eta aldaketa hori? Bueno, niri novela oso gustoko dudan genero bada niretzat, eta beti izan dut gogo hori, baino batzuei kostatzen zaigu halako aldaketak egitea, eta denbora behar izan dut halako lan batean sartzeko, ez? Poesiakin beti gustora aritu naiz, baino novela ere, ez dakit, narrazioa, nire poesia ere aski narratiboa da, eta ausartu naiz, eta... Baina gaztelaniaz, euskaraz... Bai, bueno, gaztelania eta hizkuntzen kontuan ere bizitzan, hainbaten bizitzetan bezala, olakoa da errealitatea, ez? Bietan aritzen gara, nire kasuan euskara beranduago iritsi zen, nire bizitzara. Euskara ikasi nuen, beranduago, ez? Txikitan ez nekien, eta orduan idazten hasi nintzelarik gazteleraz. Eta gero denboran, euskarak junda toki hartzen bizitzan, eta azkenean literatura aritzea falta zitzaidan. Euskara era guztietara gozatzeko, eta orduan esan nuen, bueno, hurrengo liburua euskaraz. Olga da zure liburuko protagonista, esan ezagun, 45 urte inguruko emakumea dela, desastre bat da, bizitza antolatzen ez du asmatzen, dana daukan kasgora, antieroi bat da, baina emakumezkoa, ez da oso ohikoa gurean, olako figura bat aurkitzea. Bai, bueno, emakumea izatea hasieratik oso garbi neukan zerbait zen, baina egia da, Olga izan dela, bueno, sortze prozesua nahiko kuriosoa, beti komentatzen dut. Hasiera batean ez nuen halako personaiarik pentsatua, bai historia, Monika eta Mikelen artekoa. Eta orduan ura kontatzeko behar nuen narratzaile bat. Eta orduan erabaki nuen emakume izatea, eta hasi nintzen ura sortzen. Eta agertu zen Olga, bere arazoak, bere egoera personala, eta berak hartu zuen espazioa. Eta benetan izan da, nortasun bat berez sortu dana, ez? Oso kuriosoa izan da, eta indarra hartu duena. Novela irentsi duen pertsonai horietakoa. Bai, hasiera batean ni pentsatzen nuen gehiago pertsonaien arteko harremanetan. Ez nuen uste pertsonai bakar batek hartuko zuela enbeste pisu, baina gero hori izan da novelaren prozesuaren zati interesgarri bat niretzat. Desastre bat da, Olga. Oso argi erakusten du, zure patetismo hori, azalak ere oso ondo erakusten du. Olga ere alakoa da, ez dauka dirurik, ez dauka lanik. Senargaia ere ala moduzkoa dauka, dana dauka, hankasgora bizitzan. Ez du olako emakume asko ikusi gure literaturan orain arte? Ez egia da, eta, nik ez nuen ere emakume tipiko bat sortu nahi, olakoak badira, ez dakit, gauza asko idatzi dira, nik ere, ez dakit nola eta zergatik sortu zen, baina hola etorri zen, nik ezagutu ditut alako personaiak, bai emakumeak, bai gizonak, eta, agian olako gizonak bai aurkeztu direla literaturan, emakumeak esain beste, eta hori, reto bat zen eretzat ere bai, ez? Gainerako personaiak ere ez dira oso... Oso ohikoak. Oso ohikoak, bat gehi bat da, nolabait Olgaren etxera bizitzera joaten dena, eta gero beste bat ezagutuko dugu, gehi horren laguna dena, baina aldi berean emaztea daukana. Harreman berriak ikusten dira hor, zer egon da gaurko mundu hau kontatzeko gose bat? Nire errealitatea ere pixka bat olakoa da, esan nahi dut, igual ez da nire eguneroko errealitatea, baina olako kasuak daude, eta gero dago kontu bat maskulinitatea, feminitatea, horra agertzen dian personaiak ez dira ohiko gizonak, ez da ohiko emakumeak ere. Eta hori bai izan dela autu konstiente bat uste dut, ez? Pixka bat ni mugitzen naizen tokietan, eta ezagutzen duan jendia, eta denetari dago, eta literaturan igual ez hainbeste. Ospitaleak bakarrik ez, haietara igotzen diren autobusak, espaloiak eta ondoko aparkalekuak ere gorroto ditut. Inguratzen dituen guztia,
ara sartzen dena eta handik ateratzen dena. Usaina jasaten ez duenik badago, gaixoak eta medikamentuak ekartzen dizkie gogora seguru asko, baina niretzat dena da. Badira ospitalekoa baino askoz usain okerragoak, baina jendea da, haren larritasuna, haren mina. Lagun maitez arduratuta daudenak ikusten ditut, eta ikusten ditut denboraz kezkatuak datozenak ere. Denek dute denboraren kezka, bisitaren denbora, sendatzeko denbora edo hilzoriarena, eta jakina, geldirik dagoela dirudi. Etzen diruagatik, titulu beretik ikusten dugu diruaren presentzia hori, beste literatura batzuetan hain ohikoa dena, Estatu Batuetako literaturaren esate baterako, dirua beti da present. Gurean ez da aipatu ere egiten dirua. Baina gurean ere pixka bat amerikanizatzen ari gara. Eta bai dirua, nik pixka bat nobelaren jatorria du izan zen dependentzia hitz egin beharra. Eta orduan horretan diruak ere badu pisua. Osea, ez daude bakarrik dependentzia emozionalak edo baita ere materialak direnak edo. Eta hor dirua hitz egitea ezinbestekoa zen, ez? Horre beste dependentzia batzuk agertzen dira, alkohola, telebista bera, tabakoa, eta diru, ez? Diruaren kudeatzea, gero baita ere dago askatasunaren gaia. Eta askatasuna aske izateko ere behar fisiko batzuk asetu behar dira. Eta ospitala agertzen da pare bat bider. Ospitalak presentzia du hemen. Bai, hor bi ospitala eta gero bankua, banketxeak, ez? Ospitala gehiago, baina biak nire ustez dira pixka bat, orain jaungoikoa ez daukagu presente, hainbeste, baina badira beste jaungoiko batzuk, eta dia osasuna eta dirua edo botere ekonomikoa. Horiek pixka bat kasu batzuetan agintzen dute gure bizitzen gainean, eta presentzia horiek hor daude, beldurgarriak dira, Olga oso beldurra handia die ospitalei eta bankuei ez hainbeste, baina baita ere hitz egiten ditu konparazio batzuk, eta ikusten daulako ezintasun bat, pertsonaiaren aldetik bere bizimodua konpontzeko. Utzikeria moduko bat da, ala onartutako ezintasuna? Ez du onartzen ikuste dut, ez? Nahi du... Bai, baina gizarte segurantzatik bizi da azkenean. Bai, neurri batean onartzen du hori, da pixka bat nobelaren motor bat, ez? Ze gertatzen zaio Olgari. Onartzen du, ez du onartzen, zergatik bizi da horrela. Eta, nik uste dut hasieratik ikusten dela bera ez dagoela sistemarekin ados, baina ez du ere alternatibarik eskaintzen, ez? Besterik gabe, uko egiten dio bizimodu horri, baina galduta dago, ez dauka beste aukerarik eta horri biltzen da ura hasieran ez du bilatu ere egiten. Horre beste personaiekin harremanetan hasi arte, ez du planteatu ere egiten zer bere bizitzaz, eta geho juten da, poliki-poliki. Esan dugu zure estreiniko liburua dela euskaraz badira hilabete batzuk argitaratu zela, zer jaso duzu gure plazatxo honetatik? Batez ere gehien harritu nahuena eta onerako izan da personaiak, osea jendeak, irakurlengandik jaso dudan gauza oso polit bat, izan da personaiak ez dakite gogoratzen dituztela, ezagutu dituztela, eta horrekin gelditzen naiz. Osea, niretzat izan da, bai sorkuntza prozesuan, bai orain jasotzen ari naizen erantzunetatik, zera hori, personaiak sortu ditu dela. Eta ematen duen, lortu dudala, haragizkoak egiten. Jaiko txiki bat, idazlea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.